Ni Dylan, Dylan edo Dylan Inguz. Naiz, uh, Bretania handian sortua, zehazki uh, Inglaterrako ego mendebaleko baserri batean, eta aita eskosiarra okat, ama inglesa. <tipulso> Om, ni banekien, ekimen edo bai, korrika os oso handia izango zela telebizatik uh, korrikaren hasiera ikusi nuen, uh, uh zu abiatu zenean, baina bai, bertatik bertare ikustea, mutrikun, goiz, goizaldeko bostetan, ba, berezi izan zen. Uh, eta batez ere lehkuko hartu al, esateak ezateak, uh, ba, nindun ze, ze berezia den, eta zenbat jendek uh, dauen, da zenbat jende dagoen Euskal Herrian, ba, alde. Euskararen berri izan nuen, igual, ba, gie turistiko horretan, liburuzka batean, eta horrean hitz batzuk buruz ekasi nituen, um, ba, autos uh, ba, zela bord bordeletik Euskal uh, Herriera, eta bertan eritsita ba, erabili egin dituen, ba, hitz batzuk, eta nik hasu nuen arrera, ba, izugarrizkoa izan zen, benetan oi, oin dekere badauka gogoan, niri Euskal Herrian gertatu mm zitzaizkidan gauzen artean, hori ba, ederren edo edernetakoa, edernetak, eta ed ed horregatik uh, urte batzuen buruan, izkuntz, iz, besti izkuntza bat uh, ikastekotan Euskara ikasi ikasten astea uh, erabaki nuen. Uh, iru, azken hiru urte hauetan uh, batez ere frantsesa hobetu, gazalania eta mandarinere ekasi neurri baten, eh, hori egin dut, baina beste, bestei batiekin nahi es. Ez, dut uste, nik uste denbora asko ematen du dela, zaletasun handia dela, niretzat, eta, eta iuskera batez ez ere nik uste nahiko modu eraginkorrean ekasi ikasi du dela, adibidez, iuskera zidaztzen dut gaztelaniaz ero frantxez-espaino asko barnetegian, zornotzako barnetegian, niri logelak izan zen mutrikuar bat, bueno, bera ondar utar ba, da berez, baina mutrikun bizi, eta bera Euskalun berria da, baina beri kuadrian nik bera izan ezik guztiak Euskalun zarrak dira. Beraz, barnetegien egon nintzen orain dela urte eta erdi edo, berak eraman nindun mutrikura, mutrikuku bizitza eta giroa ikusteko, eta hori izan zen a, uh, nik Euskaldun uh, zaharrak ezagutu nituen lehengo aldia. Zer, ordu arte Euskaraz mintzatu asko, baina Euskaldun berriekin. Eta, uh, bueno, hor, ikusten ekus, hasi nintzen, zelakoa gizartia den Euskaldunena. <tusurra> nik uste diat, uh, lehen joan uh, nintzala, xibualat, eni ilan zerren uh, eta lehengo bidaje hortan ba, bat lekutara joan baiekinen, bai, bai kinien, uh, ene familiak eta Shiboan uh, santazin uh, egon gundian, eta, eta bai, ba, batua ekasi, uh, bizkaiari uh, lotu nundian, eta ba, zinez laket nundian, bena, uh, Banakian beste euskalki berezi bat zela uh, iparaldean, Sibohotara, uh, sh shibu hotaha, eta ba, interneten bidez, uh, Siboko botza behatzen nian, uh, eta hasean uh, eg egia haitez, uh, ba, zinez gaitza izan zian enetako ba, entelegatzea, uh, Pena, ba, emekie, emekie basbatsa, habu, uh, ba, emeki bat batza, gieroago eta habo komprenitzea, komprenitzea ba, lortu diat, eta orai, bo, orai noe, e, elestatzea, uh, dukenetako, bena ba, ezigarri ez, ez dake fonologi aldetik eta hainbat aldetik, uh, ba, eta geobistanle biztanle edo iskaldun kopu aldetik uh, berri txipian, gaitza bat, uh, batitzak, eta uh, eta bai, joi, eni ustez, eni uduriko, uskak uh, ditian gaizaik uh, berrezienetariko uh, duk zen, ja dela hilabete batzuk, harremanetan, uh, arremanetan adinekoen egoitzarekin, zeibertan uh, zeiberta asko dauz, eta eureka e, e, ba, hoietako batzuek batzuekaz berbeitea ba aukere bikain izango zela pentsatu neban eta mintzan ba, uh, ba, eta ba esker ba hori egiten hasi nintzen, eta hain astero behin saioa egiten dut ba, normalien horietako bigaz, eta ba, izaten da, euren bizitzea pixketa eta kontaten dabe eta eta ni oso pozik ze azken euren euskerie, bueno, eurak oso jatorrak dire eta eta euren euskerie ba, eurek batzuetan esaten dabe ba, erdi erderia edo erdi edo itxusia edo bizkaikoa beno, baino okerragoa dela baina ez da egia ez da guztiak oso ederrak dira eta bizkaikoa oso ederra nik uste hot, antzeko, ba, izan dela, ofizialtasuna ez, eta horrek zer eragiten duen. Uh, ze, eta batez ere horretaz, ohartu nintzen, urtarrien ikerlan txiki bat eh, egiten hain nintzenean, bera um, zati bat izan zen zuberoan, eta bestea bizkaiko eh, eskualde batean, eta batez ere lehenitza, egitekotan, nahiz eta badakidan hemen egoaldian ere badaguela arrazo hori normalin erderaz eh, egitearena, baina asko ere uh, nabarmenago iruditzen zait eh, uh, iparaldian egiten dudanean, zera, persona hori buruz edo niri aurrean dagoena Euskalduna izan ezean, askotan nahiko erreakzio txarra haso dut, Eta aldiz, egoaldien askotan, uh, erdaluna izan ez gero, ba nahiko, bestako parkamena eskatzen dit, edo izkara um, ez, ez, daki, baina saiatu egiten da, edo eta nik uste dut hori ofizialtasun, ofi, edo ofizialtasun ezaren, uh, ba, i, zera, hitz uh, su, zait, migailea edo ispilua dela. Mm. Izan be, haitxa, Uh, Euskeri ikasten e dabil, oin, bai, bai, bai. Bai, epor bet, hori, uh, uh, mai ping uh, ibiltzen, uh, bero, uh, berak zenbatu egiten du, bat bi, iru, lau, bost, eh, ze, izazbi, holan. Eta, eta bai, ba, nik beti komentaten dut, bestakit, zaiten nabilen, Euskal Herri edo, Eta, bueno, egiz esan, ama bere, amek berez askoaki Euskal Herriari buruz, zeibera Euskal Herriaren inguruko li, liburu bat idazten, ari, idazten dabileta, uh, sorginkeria, nahiko liburu akademikoa, beraz, asieran, bera izin zen, ba, ni Euskal Herriere eta Euskal Herriko mundura uh, ekarri ninduna. euskaldun konzeptu hori ez da beste hizkuntzetan existitzen. Inglesez ez esaten dugu bask eta baspika, uh, edo, bueno, erdera zer basko eta baskofono edo, basko hablante, frantxese zer bai baina euskaraz guztiz bestelakoa da, eta nik usteot, xarritan, uh, costa, um, igual nik euskararen uh, berri uh, ematen dut, edo ematen diet lagunei, baina eure ulertzea kostatzen zaie azkenik, bueno, hizkuntza jakin euskaraz jakin izk, ezean izk, berba da euskaldun kontzeptua eta zein uh, leku daukagun euskara ikasten dugunok ikasi eskero hori hori benetan baitzela da eta naiz eta bueno, itz, itz bakar bat baino ez izan hori horrek niri izugarrizko eragina uh, ba, izan dit, se, eta ez dakit zen uh, bat baina nahiko argi daukat Euskalun konzeptua ba, berezia dela. Baina hoi usian uh, zitak, ba yuskalerrian yuska uh, gainti uh, ibiltzen nizelaik, uh, bon adibidez, Shiboan, ni Shibo nik pentsatzen dutan uh, Shibo uh, uh, hasten nuk, eta geho ba bus, uh, denak erraiten e, e haiten, uh, di, deitak, ah, hi, uh, kipuzkoa haiz, edo bizkaitxak edo ordina ez duka hain ontsa, <laughs> eta geho, uh, be, bezkaian uh, ebilten, ebilten nizelaik uh, bergaiz egitzen duk, uh, nahi baita ni elestan hasi, eta bustenak erraiten uh, deitak, ah bai, hoi, si, uh, na, nahiz eta ba, ni pentsatzen uh, dutan, Ba, bizka erraz uh, elestatzen hain Ordin, bai, baina beti, beti uh, inseatzen diat bat tokiko yuskalki edo ba, yuska baliatzea uh, ba, enetako, ba, enetako dituen gaiza berrezia baita eta eta baina baina, baina, baina bai hoi aita eskoziak dut baina hoi familian beti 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 emaiten, uh, bon, inglesa izan du, duk Baina horrai, uh, heldu bada, mentuaz, e, eh, torkizunean e, e eh, eh, leku bat izan endik uh, familian edo.